Active Track moduak objektua markatu eta mugikorraren pantailan jarraitzea ahalbidetzen du. Beste gailu baten beharrik ez dago eta bizikletak eta korrikalariak identifika eta jarraipen estrategia desberdinak erabil ditzake. Bideoaren lehenengo atalean, dronak korrikalaria jarraituko du. Itxitut begiak eta irentxi dut malkoa. Itxitut begiak eta ez esan, inora ez banoa. Hurrengo pausuak eman ditugu. 1. Drona lurretik gutxienez 1,5 metrora hegan egon behar da. 2. Hegaldi motak sakatu eta ondoren Active Track sakatu. 3. Mugikorrean jarraitu nahi duzun objektua aukeratu dugu, eta aukeratzea baieztatzeko Go eman beharko litzateke. Dronak jarraitu behar duen objektuari jarraitzeko, bidean agertzen zaizkion oztopoak ekidingo ditu. Jarraitu beharreko objektua galduko balu, berriz aukeratu beharko litzateke. Galduko gera enarak bezala, ego aizeari itxoitez. Txitut begiak eta irentxi dut malkoa. Txitut begiak eta ez esan, inora ez banoa. Zer nondik etorriko zara.